Ibaik umea zenean, ez zuen astronauta izan nahi, ez da futbolista ere. Ingeniaria izan nahi zuen. Diseinatzaile mekanikoa da eta Aidekora heldu zenean, Soraluzen bere karrera finkatzekotan zegoen. Han, makinak diseinatzen zituen eta lan horretan ari zela jakin zuen benetan gustatzen zitzaiona, teknologiak garatzea zela. Makina hoiek merkatuan hobetu eta bereizten dituztenak hain zuzen. 15 urte zituela, bere aitak, hau ere ingeniaria, zein ikasgai gustatzen zitzaizkion ikustean, bere karrera bideratzen lagundu zion. Eta hemen dago, ume baten zoriontasunarekin irribarre egiten. Ume horrek bazekien ingeniaritza ikasita, diseinatzaile mekanikoa izan zitekeela. Diseinatzaile elektronikoa edo baita ikerlaria ere. Aukeratzea kostatu egin zitzaion, baina badaki orain egiten duenak bat egiten duela txikitako ingeniaria izan nahiaren bere ametsarekin. Idekon egunero dauka erronka berri bat, eta horrek liluratu egiten du. Ibairentzako, Ideko 2 hitzetan definitzen da. Etengabeko ikasketa. Etorkizuna zure bizitza betiko aldatuko duen eta asebete sentiaraziko zaituen hori proposatzean hasten da. Zatoz Idekora, etorkizunaren jatorriaren parte izatea proposatzen dizugu.